pequeña parte, ocupan una parte del sótano de la instalación. Con lo cual casi se ha duplicado, digamos, la dimensión de lo que era el paso original de la visita. Está falta, digamos, de lo que sería la construcción de las paredes de la cancha. Son sistemas que tienen ya prefabricados, con chapas de acero inoxidable, recubiertas, digamos, de material plástico. En esta zona de excavación, pero bueno, no salió tan... realmente salió... Como está, tampoco se trataba, digamos, se va a sustituir las luces y todas estas paredes, digamos, se van a unificar y se van a hacer con tablero mecánico. Un tablero que se utiliza vestuarios, distintos tableros de colores, que han acabado de dar creo que es un material perfecto. Se va a aprovechar parte de este... Bueno, gaur Usurbilgo kiroldegin eta igerilekuan egiten ari garen obraren berri eman dugu. Ikusi dugu obrak ez bakarrik alderdi estetikotik edo ez dela obra apaingarri bat, baizik eta benetan egiturazko aldaketak egin direla Kristinan. Ikusi dugu bisita nola beheko solairuan zeuden azpiegiturak erabat berritu dien, eta bueno, gaur egungo bai uraren filtrazio sistemak, dekantazioak eta barrak erabat berrituta dauden, eta gainera erabili dira horretarako teknologia oso gaurkotuak. Eta gauden solairuan igerilekua bera eraberritu da, batetik hemen daukagun esango genuke igerileku txikia handitu da, eta ondoaren jota ere metro bat eta goikoa da punturik sakonenean, eta 75 zentimetrokoa punturik asarenekoan. Eta hobekuntza garrantzitsu bat egin da, ze lehen igerilekura pasatzeko koska bat edo maila batzuk pasa beharra zegoen, eta orain kotaren igerilekuaren kotatik bertatik sartzea badago, irisgarritasun baldintzak nabarmen hobetuz. Eta igerileku handiaren estazioak ere hobetu dira, lehen pixka bat zaharkitutako gauza batzuk eta eraberritu dira. Orokorrean klimatizazio sistema eraberritu da guztiz, kanpoko airearen sarbideak eta baimenduz, eta baita ere horrek ekarriko du igerilekuaren berotzea edo temperatura baldintzak ere hobetzea, eta horrek noski eragingo du hemen igerilekua erabiltzen dutenen baldintzak hobetzea, baina ez bakarrik hemen. Espero dugu baita ere goiko pistan ere nabarituko dela hemen egindako hobekuntzak, azkenean temperatura goikoa ere hobetu delako eta ez delako hainbeste berotuko. Beraz, ikusten da hobekuntza nabarmenak izango dituela gaur egun ditugun azpiegiturak. Azpiegitura hauek dira kiroldegiaren eraberritzeko proiektu orokor baten lehenengo faseko obrak. Honen bestez obra honekin bukatuko genituzke. Obraren kostua 760.000 eurokoa da, gutxi gora bera, eta horietatik 250.000 euro diru laguntza jaso ditugu, Foru Aldundiak entzun deialdi bat, eta handi jasotako diru laguntzak jaso dira, eta azkenean hau lehenengo urratsa da, espero dugu etorkizunean ere kiroldegia hobetuko dela, bai irisgarritasunaren aldetik eta baita ere eskinitako zerbitzu eta prestazioen aldetik, hori da gure asmoa. Epei dagokionez, obrak urrian hasi ziren, eta hasiera batean gure asmoa zen apirilerako edo bukatuta egotea, eta gaur egindako bisitan bai obra zuzendaritzak eta bai enpresarekitzaileak esan digutenez, hasteko esan dezakegu obrak espero zen eta egiteko asmo hori berresten dela, eta beraz gaur gure asmoa da, eta hasieran esan da bezala apirilerako bukatzea esan digutena, eta berez obra martxa normalean dihoa eta izan espero. Bigarren fasean zer dago? Ez dira bi fase, lau fase dira, eta momentu honetan ez dinezake detailetan esan, baina bigarren fasean aurreikusten da eraikin osoaren irisgarritasun baldintzako hobetzea, bai pistaren aldetik, baita ere pistan
armailen egoera hobetzea eta alde hortatik hobekuntzak egitea. Hirugarren fasean aforoari eta dagokionez ere hobekuntza batzuk planteatzen dira, orokorrean hobekuntza orokor batekin batera, eta laugarren fasean aurreikusten dena da igerileku hau bera beste kanpoko erabilerarako aukera eskaintzen dituenez, aukera horiek baliatzea. Orduan, proiektatuta dago kanpoko kota lanketa bat egitea, aukera emanez kanpoan belarri gune edo solari gune bat jarriz, udaran ere piztina kanpotik erabilia izatea, ze beste egin den obran hemen ikusten da kristalera handia jarri dira eta beraz horrek ekarriko du baita ere argitasun aldetik baldintzak hobetzea eta gaur edo bihar piztina udaran kanpotik erabilia izatea baita.